gora bihotza. Eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jauna beti gorestea. Baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskua hila eta eskainia izan den aldi honetan. Bekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko aingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aitzaren gorespena kantatzen. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Iketa bizu zera lagauna, zu berriz egorri arren, hau negua berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko garai santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza osatzen dugun gizon emakume guztiekin batean.
Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argita. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeru eta zarela, santu izan bedizure izena, etor bedizure reinua, egin bedizure naia, zenua bezala atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure erizaren sinismenari, ez gure pekatuen. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errega bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. Emoiogu bakea elkar. Jainkoaren bildotsa, zuken zen duzu ondoko pekatua. Jainkoaren bildotsa, zuken zen duzu ondoko pekatua. Jainkoaren bildotsa, zuken zen duzu ondoko pekatua. Ona hemen jamoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira dituak.
gurekin egon, gurekin jauna, kanta dezagun denok. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin, heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzinun, ibili zola bihotzinun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin, heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Gutarteko jendeak bizi dena, omen dabiltza bizi dena. Izon zentzugabeak zein epena zuen bihotza, zein epena. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin, heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren piztueran. Ugari itzatzu gugan Pasko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera janari salbagarri horren indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Mundua salbatzeko gizon egin den hitza izan da gure janari. Hitz hori onartzea eta gordetzea geure buruari eta gizarte osoari hotsegitea da. Orantza bezala, jainkoak nahi duen erara mundua aldatu eta berritu dezan hitz horrek. Bizkorgarri izango alzaigu Eukaristian hartu dugun hitz hori. Nire hitza orantza eta onartzen eta gordetzen duena nire aitak maiteko du. Jesusen egintza eta promesa hontan oinarritu behar genuke geure itxaropena. Beste bat arte, nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jainko gu ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.